Disiplinaren garrantzia eta zure gurasoak omentzea. Ezi aurra doan behar duen bidean eta zahartu denean ez du handik aldenduko. Ezaera. Gurasoentzat, ara aurrak dira faunaren ondarea eta sableko fruitua da haren saria. Salmoa, bere makila barkatzen duenak gorroto du bere semea, baina maite duenak garaiz zigortzen du. Ezaera. Gaunaren beldurrean konfiantza sendoa da, eta haren seme alabek babesleku bat izango dute. Ezaera, gora ezazu zure semea itxaropena dagoen bitartean. Eta ez utzi zure arima bere oiuaz barkatu. Ezaera, ergelkeria aur baten bihotzean lotua dago, baina zuzentzeko makila burunduko du haren gandik. Ezaera, ez ukatu aurrari zuzenketa. Zeren makilarekin botzen baduzu, ez da hilko. Makilarekin jo eta bere arima infernutik libratuko duzu. Ezaera, makilak eta mehatxuak jakinduria ematen dute. Baina aurrak betzat utzitakoak bere ama lotzatzen du. Ezaera, zuzendu zure semea eta atxeden emango dizu, bai, zure arimari gozamena emango dio. Ezaera, eta zure seme guztiak faunaren gandik irakatziko dira eta handia izango da zure seme alaben batea. Isaias, semea maite duenak maiz eragiten dio makila sentitzea azkenean haren poza izan dezan. Bere semea ziurtzen duenak poza izango du bere baitan eta postuko du bere ezagunen artean. Semeari irakasten dionak atzekabetzen du etzaia eta bere lagunen aurrean postuko da. Bere aita hilarren, inez balitz bezala da, zeren atzean utzi du bere antzeko bat. Bizi zen bitartean. Ikusi eta postu zen mura baitan eta hilzenean ez zen atzekabetu. Atzean utzi zuen bere etzaien kontrako mendekatzailea eta bere lagunei ontasuna emango diena. Semeaz gehiegi egiten duenak zauriak estaliko ditu eta bere erraiak nahastuko dira oihu bakoitzean. Hausten ez den zaldia buru belarri bihurtzen da eta beretzat utzitako umea nahi izango da. Zaindu zure umea eta beldurtu egingo zaitu, golastuarekin eta astunera eramango zaitu. Ez barre egin berarekin, ez dezazun atzekaberik izan eta azkenean hortzak karraskatu ez dezazun. Ez iezaiozu askatasunik eman gaztaroan eta ez egin keinurik bere errelkeriari. Makurtu bere lepoa gaztearen bitartean eta jo ezazu alboetan aurraren bitartean ez dadin egoskor. Eta desoberiente egin ez dadin, eta horrela tristura ekar dezazun zure bihotzera. Bastigatu zure semea, eta eduki ezazu lanera, bere kokaera lizunkeria zuretzat ofensa izan ez dadin. Sira. Urrentzat, horatu zure aita eta zure ama, zure egunak luzeak izan daitezen zure jainko jaunak ematen dizun lurrean. Irtera. Ene semea ez gaitzetzi jaunaren ziborra. Ez nekatuaren zuzenketaz, zeren gaunak maite duena zuzentzen du, aita bezala, zeinetan atsegin duen semea. Ezaera, Salomonen ezaera, seme rakintzua posten du aita. Baina seme zoroa da amain astuntasuna. Ezaera, entzun itzazu sortu zaituen aitari, eta ez mespretzatu zure ama zaharra denean. Ezaera, seme alaba, oberitu itzazu ezuen gurasoak jaunagan. Zeren hau zuzena da, oratu zure aita eta ama, zein da promesarekin lehenbiziko manamendua, zuretzat ongi egon dadin, eta luzaroan bizi zaitezen. Efesoarrei, oratu zure aita zure bihotz osoz. Eta ez ahaztu zure amaren penak. Gogoratu haietatik sortu zinela, eta nola ordain diezek ezu zure batik egin dituzten gauzak. Sira, entzun nazazu ezue eta seme alabak eta erin gero salba zaitezten. Zeren jaunak eman dio gore aitik semeen gainean eta amaren aginpidea bermatu du semeen gainean. Nork bere aita horatzen duenak barkamena egiten du bere bekatuen batik, aita horatzen duenak bere seme alaben posa izango du eta bere otoitza egiten duenean entzunen da. Aita horratzen duenak bizitza luzea izango du, eta jaunari obediten zaiona bere amaren konsolamendu izango da. Jaunaren beldur denak bere aita horratuko du, eta bere gurasoei, bere nagusiei bezala.
zerbitzua egingo die. Horratu zure aita eta ama hitzez eta egitez haiengandik bedeinkazio bat etor dadin. Zeren aitaren bedeinkapenak finkatzen ditu umeen etxeak. Baina amaren madrikazioa errotzen ditu oinarriak. Ez gloriatu zure aitaren desorean, zeren zure aitaren desorea ez da zuretzat aintza. Gizonaren aintza bere aitaren horretik baita. Eta desorea duen amazeme alabei iraina da. Hene semea lagundu zure aitari bere adinean, eta ez atzekabetu biziren bitartean. Eta haren adimena utz egiten badu, izan arekin pazientzia. Eta ez ezazu mespretzatu zure indar betean zaudenean. Zere zure aitan arintzea ez da antziko eta bekatuen ordez zu eraikitzeko behituko da. Zure atzekabearen egunean gogoratuko da. Zure bekatuak ere urtu egingo dira, eguraldi epeletan izotza bezala. Aita baztertzen duena blasfematzaile bezala da, eta bere ama haserretzen duena madarikatua da, behinkoarena. Zira. Zure seme alabak disiplinatuko baditugu, orain negar egingo dute, baina etorkizunean gozatuko dute. Gure seme alabak disiplinatuko ez baditugu, orain gozatuko dute, baina etorkizunean negar egingo dute. Haurrak gure herriaren etorkizuna dira. Baina disiplinarik gabe zahartuko badira, zein izango da gure herriaren etorkizuna. Heldu baten ohitura txar guztiak umea zenean zuzendu edo disiplinatu ez zirenak dira. Jainkoaren beldur, maite eta obeditzen duten haurrak hasi behar ditugu. Bizidun guztin zati bat hartu nuen. Eta astiro-astiro eratu zuen egunez egun. Urteak pasa zirenean berriro etorri nintzen. Begiratu nuen gizon bat zen. Oraindik lehen impresioa hartzen zuen. Eta inoiz ez nuen aldatuko.